Bueno, nik nire buruzte sendabelar batekin identifikatzen. Hori da abesti bat aukeratzea bezala, lan zaila. Eta uste ez dela egin behar ere. Sendabelarrak bai gustatzen zaizkigunak, bai behar ditugunak aldatzen joaten dira. Eta nahi gustatzen zait esatea, orain batzu gustatzen zaizkit, gero ikusi behar zein, ez? Zein nahi zen nire burua aurkeztea? Bueno, ni urnietarra naiz, ogibidez naturopata naiz, eta nire lana konsultako lana izaten da, iridologia erabiliz, diagnostikoa egitea, aztertzea pertsona egoera eta tratamendua jartzea. Azken urtietan, sendabelarren inguruko ikastaroak eman ditut eta kosmetika naturalekoak ere bai, bueno, asko jendeak eskatuta. Bat ere pentsatu gabeko ibilbide bat izan da, ukendu bat egiten hasi, lagun batek proposatu beak antolatuko ziala ikastaroa, eta espero gabe, hortik jendean eskaria, jarabe batik nahi zutela, edo tinturak, izan da asko beharrak, jendean beharrak indako bide bat. Eta neuria ere hori da. Hau da, nik berez ikasi beste asmo batzuk nituen bizitzan, nik zuzenbidea ikasi nun da, ez dakit, igual noiz pentsatu izan dut, buelta beharko dut igual abokatu izatea, baina osasun arazuek, batez ere, hogei eta lau urte bueltan eukinitun alergia osasun nahiko larri batzuk bideratuta, ezin nintzen bila, beste zerbaiten bila, ez? Kronikoa zen gaitz bat eta nahiko gaizkin eraman gaitz bat, laguntza beharrean ikusi nuen ere burua. Eta horraz izan oharkabian bide bat, eta bide hori izan niretzat behar nulako, ez? Hobeto bizitzeko, hobeto egoteko, hainbeste botika ez hartzeko modu bat, eta hori pixkanaka joan nintzen konturatu gabe ikasten, formatzen, eta puntu batean erabakin behar izan nuen, ez? Zertan lan egin. Orduan, hau da bide bat, ustez biziak eraman, o ekarri ez dakit nola esan, ontara ekarri nau, baina ez neuk erabakitakoa. Bueno, Ayurveda da beste bat bezala, medikuntza tradizional bat, kasu honetan indiakoa, baina badaude beste batzuk ere, txinakoa, europakoa ere bai. Orduan, kontua da, haiek estimo handian dutela eta beraien tradizioa ezagutu, landu eta konserbatu egin dutela, ez? Han adibidez dago medikuntza inglesa eta medikuntza indioa. Eta ikasketak ofizialak dira. Hemen Europan tradizio ezberdinak egon dira eta estatu bakoitzak modu ezberdinean bideratu du hau, ez? Alemanian adibidez badago Heilpraktiker izeneko figura eta hori ikasketa ofizialak ditun naturopata bat da. Ez dago Europa guztian hortarako aukeraik, ez? Orduan, Ayurvedak ematen duen enfokean eri bereziki gustatzen zitzaidan beraiek sensazioa zen, ze zaila den hau, ez? Ze zaila den alegia zergatik pertsonan beharrak, ze landare behar du noiz, zenba denboran, alako zehaztasun maila nik ez nun beste inun ikusten, ez? Eta gehienetan matezizun gogoa bertan utzi eta etxi, ez? Hau gehitxo da. Baina azpian dago beraien idea bada, eta zergatik pentsatzezu hau simplea dela, ez? Zu estresatzen ari zea aurretik pentsatzezulako, hau denontzat landare badagola, denontzat tratamendu badagola, hori ez da hola, eta gustatu zitzaidan pertsonai nola begiratzen zioten. Eta gero aurkitu nituen hainbat erantzun, ez dakit gure etxean zen, sendabelarra zeatik egiten da, ukendua zeatik egiten da zazpi sendabelarrekin da, zortzikin, oseirekin, ez? Zan aladalako, zergatik ahatik, ez? Baina etzegoen erantzun bat. Taiek badituzte gurekin hainbat antzekotasun. Eta beraien planteamendua asko gustatzen zaida, zuk zure inguruan daukazuna ezagutu behar duzu, hori dalako zure botika. Hortik abiatuta asmatu behar duzu zure burua zaintzen. Orduan, gaur egun dauden idea hauek, kanpotik ekarriko sendabelarriko nena, edo bilura hori, ez? Nire ustez marketing berde baten barruan sartzen dena, horrekin puskatzea esan nahi zuen. Orduan, gustatu zitzaidan bat metodologia eta bestetik zeukaten ikuspegia. Azken batean, hemen eukidegun ikuspegia zalako ere. Nik uste badakitela. Guko haindik ez dakik sendabelarrai buruz hainbeste. Noski, botanikak lan ikaragarria egin du, aurreko mendietan, gaur egun ere bai. Fitoterapian oraindik ikerketa lerro asko daude, tesi doktoral asko daude,
Baina sendabelarrak daukan, eta oro har, landarea esango nuke, sendabelarra sendatzeko gai dalako, Baizik, orokorrean landareak, zuhaitzak, guk itzaurren hori asko zehaztu dut, Gustatu zait, horri eman berriz, bueno, eman diot espazioa, gustatzen zait gai hau, da, guk utxietxe egiten dugu vegetala. Pentsatzen dugu, behira, vegetala bezala bizitza zer da, txinkoza txarra da. Baina guk ez dakigu vegetala nola bizidan. Ze gaitasun ditu landare batek, zeri aurre indion... Hau da, landareak ditun mekanismo asko, abildade asko, ez ezagunak dia guretzatu haindik. Eta zenbat gehiago horri buruz jakin, orduan da gehiago harritzen da pertsona, ni asko harritzen naiz, ze inteligentzia maila daukaten, eta ze jakinduri maila daukaten. Eta gero jakin ez da gizakiana, osea jakin aditza ez dakit, badaki eguraldi hona egiten, ez? Nork daki? Jakin hori badago sujeturi gabeko jakin bat. Orduan, jakintza, hau gustatzen zait esatea, ba ez dela jakintza akademikoa bakarrik. Jakintza maila ezberdinak daudela. Eta landarek, ba, eman dezakete gureak ez dian hainbat gaitasun badituzte, hori guri kostaite zaigu onartzea. Ematen du eskala evolutiboan gu beti goitik egongo gehala, ez? Horregatik, niretzat bada provokazio puntu bat ere esatea sendabelarrek badakitela. Eta guk oraindik ez dakigula, beraiek zer dakiten. Bueno, adituan rola da, aditua baino gehiago da aritua. Eta aditua da aditu egin dulako. Orduan, aditu indio etxekoai, aditu indio hortan aritu dan beste bati. Nik uste jakintzakateak horlakoak izan diala. Eta batzutan ez dago arrazoi bat. Hau da, batzutan denbora zeukan pertsona zan, edo baliabideak zituen pertsona bat hori egin ahal izateko, edo zaletasuna handia zuen, edo berezko gaitasuna zuen. Hau da, badago motibazio ezberdinen multzo bat, eta batzutan bat baino gehiago batera, ez? Eta beste batzutan da, alako betebehar moral modun, hau da, etxean badakite, eta hori bada oinordetza bat, oinordetza inmaterial bat, ez? Eta hori baten batek jaso behar du, orduan batek jaso egiten du, eta berak hartzen du rol hori. Orduan, hori da, gehien bat, transmisioa ba, pilatu, batengan pilatu izan denean, eta horrek hartu dunean rol aktibo bat ba, hori edatzekoa, ez? Hortaz aparte, jakintza maila oinarrizkoak, ba, sendabelarra noiz bildu, nolakoa bildu, nola lehortu, nola prozesatu, nola hartu, maila askotako eskalak daude hor, eta hori kolektiboa izan da. Hori ez da pertsona bakanena izan, da bakarrena izan. Eta, bueno, neurri handi batean, ba, etxe bakoitzean, bazegon, eta oraindik ere badago, arrasto asko aurkitze ditugu, hemen pentsatu izan delako, ba, ez dakit sendatzeko ogibide hau, ba, ofizio profesionalizatua izan denean, beste guztia desagertu dela, eta hori ez da horrela. Orduan nik ikusten dut kolektiboa dela neurri handi batean. Nahizta ba batzuk eraman duten ardura gehiago esango nuke. Ez dakit protagonismoa da batzutan, baina egia da ardura maila handiagoa dutela, ba dakiten hori ere ondare hori handiagoa da neurrian. Hau galdu egin da esaten diatenean, o desagertzen ari da, eta nik jendeai hori esaten zatenean lehen pena sentitzen nuen hor, nire jarrera aldatzen joan da. Gero pentsatzen nuen, no, baldakiz esaten duen, ez hori ez da horrela. Hau da, hemen, hori galdera hori entzuten detenean, gaur egun, pentsatzen dut. Badago Euskal Herrian norbait, momentu honetan, nunbait, nik ezagutzen ez duten sendabelar bat edo teknika bat erabiltzen. Beste kontua da, ez dela jakintzen maila akademikoan egon, ez? Eta baldin bada idatzi gabea edo baldin bada ondare inmaterial hau, pentsatzea hori galdua dagola. Eta ez da sendabelarren inguruan bakarrik, baizik, bestelako jakintzan maila batzuk badaude, ez da? Pentsatzen dena galtzeko bidean doazela, eta hori ez da horrela. Beste kontua da ez dela transmititu. Eta ez dela transmititu maila ofizialean, da ez daukala ikusgarritasun hori. Hori beste gai bada. Niretzako galtzen ari den kontu hori dudik gabe, zaletasuna, ba, baitarek hainbat pertsona badaude. Nik bi estremo ikusiko nituzke, ez? Bat, berreskuratzeko grina handia eta gogo handia daukana, eta gero, ba, erabat bazterrean utzi duna. Eta bi hoien arteko, ba, dantza bat eo izan da azken urteetakoa. Orduan, hori ez da zuri hobeltz, gris eskala asko daude hor. Bueno, nik kontan esango nuke, azteko lilura txarra dela. Laboan kantuak esaten du, lilurarik ez. Hau da, lilura baldin badago ez da ondo ikusten, osea, itxutasun bat sortzen du.
Orduan, lilura baldin badago gai honekiko, ba, adibidez, honek ditun alde txar balizko batzuk edo toksikologia ez gera ikusten ari, ez? Orduan, nik ez lilurarik nahi. Horrek zehaztasuna, zorroztasuna, bueno, kendu dite izkio eta gero arrisku potentzial asko erazten dizkio. Eta gero bestalde, erabateko ukazioa ere, niretzat ez dauka horrek zentzuri, pixka bat hausnartzen baldin bada edo fijatzen baldin bada, edo zein farmazietan begiratu eta sendabelarren irudiak daude. Osea, dagoen iruditeria farmazi batekoa ez da pilulena, da justu sendabelarrena. Eta nik eneko landabururi entzuna da, ba, pilulen aitona monak diala hauek. Eta pilulak sintetizatutako osagaia dituzte eta porzentai ikaragarri batean hori sendabelarretik abiatuta egiten da. Orduan, hori ukatzea niretzat da ez ezagutzea, baina beraien farmakopea bea ez ezagutzea eta Europako farmakopean tradizioa ez ezagutzea, hori sendabelarretatik abiatu da egin dalako. Orduan, bueno, nik era horta erantzungo nioke bat eta besteai. Nik azkeneko urteetan egondan saiakera bat medikuntza integratiboa egitekoa eta badago elkarte bat medikuntza integratiboa egitean aldekoa, uste dut bidea hori dela. Eta hau ez da iritzi pertsonala, hau OMSek beak esan du, herri medikuntza tradizionalak bateratu behar diala sistema publikoetan. Munduan hainbat tokitan egiten ari da. Aurreko batean irakurtzen egon nintzen, Tibeteko ospital publiko batean, Lhasa hiriburuko ospital publiko batean, bi bentanila dauzkatzu. Eta zuk aukeratzen duzu, ze eratako medikuntza jaso nahi duzun, ez? Fitoterapiakin lan egin daitekelako. Orduan, niretzako integrazioan bidea nahi ezkoa da. Eta bi aldetatik, egon behar du jarrera horrek, elkarren osagarritasun bat bilatzekoa. Zenbat etxaitasun handiagoa eta zenbat eta muturreago ipintzen gean, niretzat asko zokerrago. Hori oso garbi daukat. Zer dan galtzen dana? Bat, ba, begira, jende askok satisfaziorik ez dauka jasotzen duen tratamendu medikoekin da horregatik aurkitu nahi du hemen erantzun bat. Orduan, askok esaten dute, ba, galtzen dana dela, bat aukerak galtzen diala, eta beste bada osagarritasun horrek emango lukela, ba, berreskuratzeko gai noski jakintza berreskuratzea, horrek eskatzen du ikasketak izatea, ikasketa ofizialak izatea eta regalatua izatea. Bueno, niretzat hor galtzen dana da benetako osasun zerbitzu bat ematea, zabala dan osasun zerbitzu bat lortzea, hori da galtzen dana. Bueno, zaila da, hau izan da lan zail bat aukeraketana. Orduan, bat izan behar du erresa izatea, osea eskura aurkitzea, ez? Batzuk erosteko aukera izango da, beste batzuk aurkitu behar dira, inguruan ditugunak dira, oso arruntak dira, beste batzuk ez dira horren arruntak eta jakintza berreskuratze aldea ipini ditut. Niretzat kriterio garrantzitsua da, ba, galtzeko zorian daudenak ez ipintzia, nahiz eta baduten, erabilera terapeutikoa, edo behiratu diot, adibidez, sustraia gutxi erabiltzeari, ba, horrek landarea ateratzea esan nahi dulako. Orduan hor kriterioak ezberdinak izan dira. Eta gero, ipini ditut hainbat geure ganatu egin ditugunak eta guretzat gurekin gelditu dianak, baina saiatu naiz, ba, azken urtietan kanpotik iristen ari zaizkigun sendabelarrak ba, ez ipintzea. Ez dut esango kontra nagoenik, aldrebez, uste ezagutu behar ditugula, erabili behar ditugula, baina jakinik zertan ari gean eta batik bat desplazamenduri gabe. Hau da, hori baldin bada, gurea arboiatzeko modu bat, ba, ni gurea reibindikatu behar dut. Hemen, iruditzen zait, eta niri pena emateit, jendeak pasmobelarren irudia ez dauka, buruan, ez du ezagutzen, baina txinazea purpurea txinazea denok ezagutzen dugu, ez? Bueno, hori marketingan ondorio bada, niretzat tristea da, eta hori da justu, ba, desplazamenduan simbolo bat, ez? Eta hori aukeraketa egitekoan, ba, kontuan edukiet. Eta gero, ba, pena bat ere bai, ba, hainbat garrantzitsua dianak biniko nituzkenak aukera egin beharra dagoelako, ba, bazterrean utzi ditu dalako. Hori helduainen zan, gure aitan izeba batek, Anita Eguesek, berak jateko baratza zuen eta sendatzeko baratza. Eta etzan jateko baratzan aldamenean ipinitako lau sendabelar, zan beste baratza bat eta han ipiniak zitun, ba, bueno, arnaz bidetako, lixeriketako, bineak zitun, gorputzak zitun behar ezberdinentzako, ba, zeintzian landare egokiak. Eta antxe eskura zeuzkan eta ala zaintze zitun. Orduan, nire irudi hori gustatu egiten zait, nola jatekoa sortzeko geu izan gaitezke produktore eta kontsumitzaile neurri berean, baina sendabelarrekin ere berdin, ez?
Horrek ez dukentzen, nik momentu batean larritasuna badaukat, edo ez banaiz gai, edo muga batzuk baldin baditu horrek, ba, laguntza profesionala behar denik. Ez dut nahi ez da ere eman irudi bat, ba, erabateko autogestioa dagoenik. Egunero daude autoistripuak, egunero daude larrialdi zeiten dian ebakuntzak, eta hor ez du zere ginik, eta ez du euki behar gaina zere ginik, gure lanbideak. Pandemian gaia izan da, hasieran hola sinistu ezinezko gauz bat, ez? Hola, ba, pelikuletan gertatzen zean gauz horiek, konfinamendua, eta nik uste bizi izan dut beste edozeinek bezala, hasieran estres puntu batekin, hola sinestezintasun batekin, eta gerora neke pandemiko horrekin, denok bezala. Ni gertatu zait, lanean hasi nintzenean, jendea hartatzen, aurrez aurre, hilero iritsi zaldatzen nula. Hau da, ia COVID-a pasatako bakoitzakin zerbait berria ikasten ari nintzen. Eta beti, bueno, esan dut, guk neumoniak tratatu izan ditugu, arnazpietako gaitzak tratatu izan ditugu. Baina hemen, beste zerbait zegoen. Askoz ere sakonago eta arutzago zijoana, ez? Neumonia batek ekarri izan ditu, ba, ezintasunak, ondoren komplikazioak, bai, baina ez ikusi ditugunak. Orduan, nik sensazioa daukat oso garbi, ba, gu ez genduela prestatuta, eta ikasi berri izan degula jendean beharren arabera. Hau da, niretzako ba, trombosiak izatia, edo tiroideseko gaitzak, edo COVID persistentia daukana, oraindik COVID-akin dagona, edo reinfekzio baten ondoren, ba, ez dana hoetik egitzeko gai, ez? Bueno, hori dana oso berria izan da, eta hor esan beharra dago, baliabide faltan, ezagutza faltan, galduta egon gehala, eta aldegun aurrian egin dugu lana, ez? Osasuna nola ikusten duten? Osasuna da, edozein momentutan, galdu daiteken gauz bat. Eta hau, nik gure etxean amak esaten du gaixotasunengatik, hoi edanak guretzako daude. Hau da, gaitz hoi edanak gure zai bezala daude, ez? Orduan, osasun egoera permanente, jarraikor, hori ideal ezinezko bada. Da ia gaztetasuna bezala, hemen gizarteak nahi du gaztetasuna, eta nahi du sasoia, nahi du osasuna. Ez da horrela jarraia. Hori edozein momentutan galdu daiteke. Min hartzea oso erresa da, gaixotzea oso erresa da. Bueno, hori gure zai bezala daudez, guretzako daude horiek denak. Osasuna, osotasuna, osatu ere bada, bueno, ba, osotasun baten barruan noski balio handiko gauza bada. Ikusi dugu, osasuna galtzeak berdio zenbat diru daukan pertsonak, ze dertasun duen, ze gaztetasun, ez badu osasunik. Hori, desesperazio handiekin ikuste ditut askotan pertsonak, beste guztia badaukatenak, baina osasunik ez. Orduan, ez dira gai, beste zer, ematen du, dala, bueno, oinarri bat, gero bizial izateko edo ondo bizial izateko, ez? Eta gero hor dago, mina, bildurra, erabat, bueno, gaitz kronikoakin gelditzeko beldurra ere, hiltzeko beldurra, bueno, hor, horiek denak egon dira azpian gai, bueno, bigarren mailako gai, oitzalean, ez? Baina horrek asko pixatzen du, bai eguneroko lanean, eguneroko bizitzan, eta aldi berean saiatu behar dugu niretzat minimo batzuk eukitzen, baina jakinik hauskorra gehala. Bat, azken bi urtietan, arnazbidetako sendabelarrak ba, asko ari diala jaiotzen da ugaltzen gure artean. Eta horri behiratu inbertzaiola, hau da, birika belarra, estul belarra, plantaina, estul belarraren adibidez deigarria da, ez? Niretzako badago sinkronia moduko bat, eta ez dago sendabelar bat esateko modukoa, bueno, hau da onena, ez? Eta gaina, uste hortik iesin behar dela, ez dagoelako sendabelar bat danontzat balio duna, beharrak ezberdinak dira. COVID-akin badago hainbat jende tripetatik gaizki gelditu dana, eta ez arnazbidetatik. Orduan, ari ez dio lagunduko arnazbidetako batek. Orduan, niretzako eduki behar da ikuspegi bat zabalagoa, baina noski behar ezberdinak ezagutu behar dira, ez? Eta egia da, infekzioa handia izan denean, ba, hemen, betidanik erabili ditugun berbenak, pasmobelarrak lagundu dula egoera hortan. Baina, klaro, belarroiek indartsuak dira, tamainan hartu behar dira, eta kontrako ondorio asko dituzte, orduan ezagutu behar dira. Hori ondo erabilita lagundu du, baina baita ere, ondorenean, ba, bestelako sendabelarrak hartzea. Sistema imunea indartzeko sendabelarrak badaude. Hori ez da aste betean lortzen, hobekuntza hori, ez? Orduan, bueno, hemen beharrak izan dira, zirkulazioa bea hobetzeko belarrak badaude, eta asko behar izan ditugu, ba, jendea gelditu delako zainetatik gaizki COVID-a eta gero. Orduan,
ez nuke nahi ikuspegi redukzionista bat esateko hau da belarrik onena eta honekin godu dana. Hori ez da gila. Nik hasteko esan nahi nuke ez nukela beraien tokian egon nahi. Hau da, bizi izan dugun egoeran eta larritasun egoeran, ez? Eta beldur egoeran, hemen prentsaurrekoak militarrek ematen zituzten, eh? Bueno, ba, hor disidentzia, ba, imaginatzen dut berain lekuan egon da, garesti paga daitekela edo larri egon daitezkela, dudarik gabe. Gero esan behar da, pertsona hauek lan egin behar dutela. Orduan, egunero ari diala lanean, beste ikuspegi batekin. Eta beste ikuspegi bat, baita ere, beraiek alduten moduan. Neurri berriak eta erremedio berriak, eta denok behar izan ditugu baliabide berriak, honi aurre egiteko. Beraiek ze zailtasun dituzten, zein dan beraien rola, jo ba, niri aberasgarria iruditzen zait, planteamendu ezberdinak egotea. Eta zenbat eta monolitikoagoa dan diskursoa, orduan da arrisku gehiago daukagu, nire ustez. Edo zein gaitan, eh? Baina hanka sartzeko arrisku gehiago daukagu. Eta gero ikusita nolako autoritarismoa egondan eta bueno, nolako bueno, zapalketa egondan, egoera askotan, ba, nik ustez beraiek egin duten lana badala beharrezkoa, lehendik egiten ari zian bide bat ere bada, ez? Hainbat gaitan ba, ikuspegi kritikoa ematea. Orduan, bueno, ba, jarrai dezatela, aberastu ingo dutelako ikuspegia. Eta lan egiteko molde ezberdinak baldin badituzte, hori ere ikertu da dela. Hau da, egon da dela borondatia ikusteko beharko degulako, dena beharko degulako, honi buelta emateko, ba, bakoitzak nola egin duen lan, ez? Betigik bakarra dan ikuspegi edo lerro batek, ba, bueno, ondo egin dezake lan, baina pertsona asko hortik kanpo geldituko dira. Eta hau ikusten dugu ba, eguneroko lanean. Beste gaitzekin ere, ba, lerro bakar batetik eraman izan denean, pertsona asko hor ez dute aurkitzen beraientzat behar duten erantzuna. Hor erantzun maila ezberdinak daude. Planteamendua niretzat ez da, hasieran esan zen ura ez hau gripe bada eta lasai egon zaitezte, gero justu kontrakoa, eta digo ez oso arraroak ikusi ditut, ez? Eta aldez aurretik pentsatu ezingo nitunak ere bai, hau da, zergatik honi erasan dio modu honetan, zergatik honek ez dio bueltaik ematen, edo nolatan pertsona hau hain gaizki, ez? Eta kontrako ere bai, eh? Nolatan zaurgarria edo, bueno, beldurrazun pertsona bat, nahiko ondo, orduan. Bizkat aditu egin behar da hemen ere, eta behatu egin behar da. Niretzako ikusi dutenean, hainbat, egoera niretzako izan da zaila eramaten, osasuna ez talako izan berezik izain dudana. Osasuna ez da balio importante, nire ustez. Badu fama, baina koherentzia falta zaigu. Hau da, ez dut uste erakutsi behar digutenik osasun zu egoteko zer egin behar den, prebentzio kanpaina asko egiten dira. Baina prebentzioari ez diogu, ez dauka izen honik. Hau da, zuk zure burua zaintzen baldin badezu, errexentzungo ezu ortorexikoa zehala. Niretzako autokonplazentzia handia dago. Autokonplazentzia dago adibidez alkoholakin. Hau, nik orain botilloiakin, da daude olako polemikak, hau gizarte alkoholikoa da. Eta alkohola benetako arazo da gizarte honetan. Orduan, hemen, esatea, osasuna bai erdugunean jarri behar da, osasuna da balio garrantzitsu bat, baina hasten geanean benetan, hori gure bizitza ekartzen, horrek zer esan nahi duen, horrek esan nahi du ordutegiek adiez razionalak izan behar dutela. Pertsonak ezin du bere lana zazpitan bukatu, ezin du 10etan afaldu. Hau da, ez da dana elikadura, deskansua ere bada, aktibitate fisikoa egiteko denbora behar da, osasun mentala zaintzea ez da broma. Orduan, horta den eta iristeko, pentsatu behar du nolarik egin bizitzen. Eta zeri ematen diogu lehentasuna, eta nolarik egin baita delegatzen. Delegatzen ari gara, ba, osasun profesionalek konpondu beharko liguketela dena. Eta gauza asko eta asko bizi ohituretan daude. Bizi ohiturak aldatuta eta elikadurai garrantzia eman da, ba, buelta emango genieke egoera askori. Eta gaitzontan ikusi da hori. Hainbat eta hainbat daude gabeziak zituztenak lehendik, eta COVID-a pasata gero ez diotena bueltik ematen. Zergatik zituzten gabezi horiek. Bueno, luzerako ematen du honek. Niretzat, edozein osasun planteamendu negozio bezala ikusten bada, zuk bezeroan fideltasuna behar duzu. Orduan hori askotan gaitzak kroniko egitetik datorrez. Hemen niretzat, liburuak nahi izan dut,
autonomia ematea jendeari. Ta hau bada higienistengatik ikasi nun gauz bat, Eneko Landaburu, Carmelo Bizkarra, beraiek osasunan autogestioa egin ahal izatea planteatzen zuten. Orduan, hori bada norberak bere buruari entzuten jakitea, ikustea ze behar ditun, ikustea ze puntua ulditun, eta ikustea hori nola berak, bere kabuz, egin dezaken horren, hori hobetzean alde, ez? Bueno, hori bat, eta gero, larrialdi egoerak ditugunean, ba, dala sukarra, ditugula gaixoaldiak, ba, hor baliabideak edukitzea. Nire gauza etereoak etzaizkit gustatzen. Hemen irakurtzen detenean, ba, hormonentzat ona da, ni urduri jartzen naiz horrekin. Osea, ze hormona, zeinenak, zenba denboran, ez? Niretzako zehaztasun maila handia behar du horrek. Orduan, liburuan saiatu naiz ematen baliabideak, baino importantea da segurtasuna, importantea da eraginkortasuna, eta importantea da kalitatea. Orduan, hor, ba, marketing berdea ere badago, eh? Horren biktima gea oso nabarmen. Eta sortarazten dizkigute beharrak, eta ez gea jabetzen, ba, hainbat eta hainbat idea suplementuak hartzen, eta berez ez dute beharrik. Inork ez die, esan, analitika bat inbeharko luketela ikusteko lehenengo ea gabezia badaukaten gero suplementatzeko, ez? Eta suplementu hori ia beti elikagaietatik dator, edo sendabelarrentatik. Orduan, zergatik ez ikuspegi kritiko bat garatu eta ikusi guk zertaraino gure autonomia eduki dezakegun. Eta noski mundu guztiak ez du nahiko hau, eh? Hau azkenean bizi estilo bada, baina nahi duenari ba, baliabideak eman. Eta hor ikusten baldin bada, ba, berak segurtasun hartzen dula buru jabetza. Nik emakumean ikuspegitik ere egin dut hau liburu hau parte handi batean. Ba, guretzat baliabideak emateko, guk ez dugu zertan, ba, gure hilekoan inguruan edo gure bizitzan zehar ditugun etapa ezberdinetan, ez dugu zertan dependentzia hori aukera bakar bezala hartu, ez? Euki behar ditugu beste aukera batzuk ere. Nik bultzatu etena da beraien eskarietatik etorritakoa, ia dana. Eta azken 8 urteetan modu jarrai batean egindakoa izan da, ba, bakoitzak bere ongizatean, bere osasunean eta baita ere aurrezaintza egiteko behar ditun baliabideak ematea. Orduan, junda hau aldatzen eta hobetzen eta urtez urte ba lan gehiago egiten, ez? Nik sustatu etena da beraiek taldeak eratzea, hau da, hau ez izatea gauza bat norberak egingo duna bere luzimendurako. Asko kexatzen dira ja, baina hori zenba landan. Bueno, beira, zu elkartu zaitez hemen 3-4 lagunekin, behar dituzuen lengaiak erosi elkarrekin, batu zaitezte urtean 2 aldiz, egintzazue egun pasa bat, bildu, zeuek landu zazue, eta egintzazue zeuentzako adina botika. Orduan, hori niretzat izan da garrantzitsua baita ere lehen aipatu beten ba, kolektibotasun hori emateko, eta bueno, hemen Jaurlaritzak esateko Euskadi auzolana, ez? Baina gero auzolana eslogana leloa oso beharra da, baina gero egiterakoan ba faltatzaigu, ez? Espiritu hori. Orduan, bau egin auzolaneran eta niretzako ematen baldin badu honek saretze bat, lagunarte bat, bat baino gehiok esan diate garbina gustatzen zait tabernaz kanpoko plana dalako. Eta beira, eh? Omnipresentea da, aisialdia da, taberna da, alkola da. Orduan, hortik kanpoko plan bat, ba, bere egintzat izan da, aldi berean, etekin bat eta erabilgarritasun bat. Eta beti, hau itzaldietan askotan esaten dut, zuk bildu sendabelarrak ezagutu eduki etxean, baina opa dizut ez erabiltzea. Opa dizut beharrik ez izatea. Paradoja da, eh? Baina ondo egon zean seinale da. Orduan, horiek dira balizko baterako han eduki behar dituzunak. Osasuntzu dagoen pertsona batek a priori ez du behar. Eta urtean pare bat katarro izatea ez da tragedia bat. Esaten da gorputzan mintzak ere berritzeko balio dula. Orduan, noski badagoela, iruitze konsumismoan barruan ulertu behar dela hau, ez? Etengabe behar izatea, behar horiek artifizialak dira ia beti, ez? Sortutakoak dira. Eta berri diot da marketing batek eragindakoa, badagolako horren inguruan ere industria bat, ba, nahi duna atzerriko ba, suplementuak, ez dakit ba, espirulina hartzea zoragarria da, nik espirulina gabea arazoi gabe, egin dezaket aurrea. Orduan, noski beharrak sortzen ditula, eta gero, bueno, psikologikoki hainbatek hipokondriarako joera handia daukate edo ansiedadea, beldurra, bueno, hori oso presente dago pertsona askon bizitzen, orain bizi izan dugunekin ere ustez areta gehiago. Orduan, hortan, lasaitasuna ematen du hori konsumitzeak. Eta gero, dudai gabe, hor parte handi bat plazeboa ere bada. Hau da, ni ari naiz beldurretik eta aurrezaintza egin nahian, baino
baina nik ez da gaixotu behar, ez? Eta abia puntu hortatik ba, erosiko ditu dianak eta ez dianak. Eta hori oso interesantea da saltzen ari danantzat. Duan, bueno, hau da nolako heltzea alako tapa. Delegatzea naturala da baita, eh? Hau da, pertsona batek pasaba ditu fakultate batean 6 urte ikasten eta mirra egiten beste urte batzuk eta bere bizitzan gaztetasunan zati handi bat sakrifikatu badu gero bokazioz askotan, bestei eskaintzeko horrek toki bat behar du eta respetu bat behar du eta horren pareko ez dago ezer. Hau da, zu begietako gaitz bat baldin badaukazu motz geldituko geha eta gaitz kroniko asko daude horren beharra dunak, orduan. Niretzako horta jotzea oso naturala da eta beharrezkoa da. Gaina esaten dutenean osagarritasuna zari naizenean hori da, beraiek badituzte baliabide teknikoak, formakuntzakoak eta bueno, hilo biziko gera gaudenean ezinbestekoak dianak. Orduan niretzako hor laguntza hori baino garbi edukitzea bakoitzan rola zein dan oso garrantzitsua da. Ni gero estula daukadala edo mukia dauzkadala edo gure etxean estarreko mina genunean, angina genitunean medikoena jutea hola, lotxagarria bezala esan, hor enplasto bat ipini dezakezu, ez? Bueno, ikustea, bereiztea, jakitea ze mailatan norbera dan bere burua zaintzeko gai eta noiz ze puntutan joan behar duen laguntza eske. Hori beti ez da ikusten ere, eta hemen konfiantza gehiegiak askori indio kalte. Pentsatuz, sendabelarrak babestuko nau, eta gero momentu bat iritsi da, ja itxumen bat bihurtu dena hori eta arriskutsua. Orduan, bueno, ez da erresa, baina niretzako ez da erresa esan nahi dut momentu askotan da gaiz konkretu askotan ze puntutan joan behar duzun laguntza eske. Normalean nik ikustet alderantzizko alabidea, hau da, badago diagnostiko, badago tratamendua, baina ez dago bekuntzarik, ez dago satisfaziorik aukera horrekin. Eta B plana gea, orduan B planan bila datoz zerbait behar dalako, erantzun bat behar dalako, eta zerbait hobea izan nahi du lako, ez? Aurkitu nahi du honek. Elikadura zergatik itzaurrean aipatzen dut baita radikalago ipini beharko genukela. Askotan ikusten dutelako planteamendua elikadurakin oso distorsionatu, hau da. Nahi deten eran elikatu, ez du inporta nola ekoiztia izan da, nun ekoiztia izan da, horren atzean zer dagoen, bueno, hori dana utzi alde batea, eta gero arazoa daukadanean pilula batek konponduko dit. Eta, bueno, pilula gorriak ezpait konpontzen, pilula berdea konponduko dit. Eta hor gelditzea eta delegatzea noski. Baina ardura hartzea da begiratzea zerrari gen jaten. Nola ekoitzia dagoen. Nik insistitzet hemen ekologistek arrazoi izan ohi dutela. Baina 20 edo 30 urte ondoren ematen zaie arrazoi. Eta ekologista zen akziona dibez urteak da, denbora da, esaten ari dela, ze kutsadura maila ditugun, bai kosmetikoetan, bai elikagaietan, azkena izan da frutena, ez? Frutena eta barazkiena. Eta lasai asko jaten dugu hori, eta ez geha kontuatzen salda koktel kimiko baten erdian bizi gehala. Orduan, gero, gaitza ikustean maldizio bat bezala, zenbat hipotiroidismo, zenbat gaitz alergia, zenbat gaitz autoimune dagoen, eta inork ez pentsatzea hori bizi estiloa eta elikadura dela hain zuzen, bueno, niretzat, ez bada bertakoa, ez bada garaikoa, ez badaukagu horren jabetza gaizki, eh? Eta ez da espero behar, hori ez bada zaintzen, sendabelarrak konponduko digunik. Nik askori esan diet, nik ez dizu lagunduko, ez badezu jateko eran benetan garrantzia ikusi, horren garrantzia ezin badezu ikusi. Eta urtez urte geota diru gutxiago gastatzen badegu jaten, ez du balio. Eta niri ez di balio gero zumu berdiak edateak, detox bat egiteak, gero toxea baldimanoa berriro. Edo 10 egunean arroza janez egotea eta 11. egunean sagarrotegira joatea. Eta hori, estremo horietan, utzi pakean gorputzari, hori ez da niretzat planteamendu egokia. Orduan, elikadurera bueltatzea da, jan egunero egiten da, 3 aldiz egiten da, nahiz eta orain barau intermitentea oso modan da honez, baina oso modan da, kontuan eduki gabe gero jaten denean zer jaten den. Orduan, dagoen ogirik eskazena eta txarrena jaten badegu dezente, ez da guarritu behar, hemen egitazko pandemiak badaude eta bat diabetesa da. Orduan, ni 40 urtetik gora zenbat pertsona ikuste ditudan lehenengo tensioan pastilla, gero azukrearena eta gero kolesterolana, bueno, hori sindrome metabolikoa da, eta hori zuzenean da zer janda zer edan indegun aurreko urtietan.
hor ezin da bestaldera begiratu. Eta egoera hortan, COVID-a karga birala hundikoa gertatu denean, pertsonaik oso gaizki egon dira. Baina ze bizi aukera egiten ditugun da. Eta gero, noski, ze estres maila daukagun, ze deskansu daukagun, eskotan ez dira norbeak aukeratzen ditun egoerak, eh? Hori ere garbi utzi nahi nuke. Ba, hemen ere, baliabide falta nabarmen bat egon dela. Eta mina egon danean erdigunean, hilekoan inguruko mina adibidez, eh? Edo egon denean gaitzak, endometriosia bezalako gaitz gogorrak, ba, ez da behar bezala ikertu eta ez da behar bezala hartatu. Edo hartatu izan da analgesiakin, eta nabarmena da gu emakumeok gaitz hauekin askoz gehiago bideratze gaituztela psikiatriara adibidez. Orduan, hor baliabide faltak nabarmena da, eta ezagutza faltaren nabarmena da, eta gero ikustea ezberdin eragiten digutela. Eta ziklo hormonal baten pean egotiak ba, esan nahi baduela. Eta niretzat hori kontuan edukitzea ezinbestekoa da. Bestela, sendabelarrak denak dia onak barkau baino gizon bati o emakume bati lan ezberdina egingo diote, ez? Eta ze adindu nere bai, eta aurretik ze gaitz izan ditun. Orduan niretzat hori funtsezkoa da. Hori gabe niretzat ez gea ondoari lanean. Praktikak erakutsi du asko, eh? Eta hemen lehen aipatu duten lilura hori, ba, planteatzea landare bakarrak eta sendatzaileak eta badago hori ere, hori erresa da sinistea, ez? Batekin dezakela eta bat dagola honena, ia beti kasualitatea kanpotik ekarritakoa da, eh? Eta garestia izan ohi da eta landarea lortzen ere zaila, hor susmagarria dian hainbat gauza egoten dira horren atzian, baina hori saldu egiten da eta askotan hor jausten gea. Orduan, nik hemen ere eman nahiko nuke autonomia bat, baina batez ere ikuspegi kritiko bat garatzea nahiko nuke. Gaixotasuna parte da, bizian parte da, eh? Lehenago geroago gaixotasunik gabeko pertsonik zaila egite zait irudikatzea. Nik hemen, bera, badago Boris Pasternaken novela bat, Doktor Zibago, eta berak aipatzen du gai bat niri gero beste erabatea endokrino batek formulatu zidana behin, eta da, zu gorputzan kontra egin dezu era guztietara, gaztetasuna izan dezun bitartean kapital hori eduki duzu, osasunan kapital hori, baina gastatzen juntzea, ez? Egin dituzun astakeriekin, egin dezun, bueno, gure gizartea hortarako dago jarria ere, eh? Hor ez dago impunidaderik. Ta bizi izan gea impunidadea egongo balitz bezala, ez? Eta endokrino batek niri beste era batea formulatu zidan, gure anaiak diabetesa izan zuen gazterik, 23 urtekin, eta esan zion behira, ikin diok gorputzai era guztietak kalte eta min eman. Eta aguantatuik 23 urte arte. Orduan, pasabarko dituk beste 23, ba, horri nola buelta emango. Orduan, normalean ez da 40 urte arte izaten da. Eta hortik aurrea pertsonak behar ditu beste 40 lehen egindako hiei buelta nola emango, ez? Orduan, hau da impunidadik ez dagoenan gai hori. Eta lehen aipatu dut gure aisialdiera, bizitzeko era, ditugun balioak ere ez dira osasuna erdigunean jartzekoak. Orduan, niretzat beste lanketa bat egin beharko litzateke, beste ikuspegi bat eduki beharko litzateke, kirola bea ere askotan lehiakortasuna bideratua dagolako. Ez da plazerretik egindako kirol bat, eta ez da osasuna mantentzeko kirol bat, aldrebes, badago, jende gaztea, kirol muturreku egin da gehota gehiago estutu gorputza eta gaixotu egin dana horrekin ere. Orduan, hemen lan handia dago, gizarte bezala, eh? Eta osasuna ematen du oso maila personaleko kontu badala, baina kutsadurak eta etorkizunean, bueno, hau virus batek eragin digu, etorkizunean bakteria multiresistenteak izango ditugu, hori ja ari gea ikusten, ja, txixeko infekzio bat tratatu ezin zaion jendea dago, ez dagolako antibiotiko bat funtzionatzen diona. Orduan, bakterieengatik edukitzea, sendatzen ez dian infekzioak hori etorriko da. Orduan, derrigorrean planteatuko dugu, ba, realitate horrek nola bizi gean, ez? Eta nola ari gean gure burua zaintzen edo kaltetzen. Hau proposamen bat izan da, eta ni oso esker ona handi bat sentitzen dut egora honetan, hau hola etorri izana, niretzat izan delako pilak jartzea, eta izan delako berrikustea, izan da aktualizatzea, izan da favoreak eskatzea jendeari, bueno,
nik nahiko nuke balio izatea. Baldin badaukagu orain, egoera bizi izan dugun honek, eman baldin badigu beste irikitasun bat, edo beste ikuspegi bat, o beste prioridade bat baldin badaukagu, ez? Gure burua zaintzen, ba, nik hor erantzunak emango ditut. Eta zertaraino hobetu nahi dan edo lan egin nahi dan, hor ba, adibideak daude eta praktikotasunak irabazi du. Ni saietu naiz hor praktikotasunai tokia handia ematen. Orduan, niretzat ba, nahiko nuke baliagarri izatea eta nahiko nuke erabilgarri izatea. Eta segurtasun, eraginkortasun eta zorroztasun maila, nire ustez hor gustoa gelditu naiz maila batekin. Pandemia bat izan da, esaten dizut, nik 20 urte barru berdin egingo nun, eta duela 5 urte seguru asko pobreago izango zen. Ibilian, jendeai entzunaz, formula berriak eginaz, arituaz, eta adituaz, ba, lortzen dalako hori dana. Eta gero, baita, irakurriaz, kontrastatuaz, galdetuaz, bueno, ba, hau izan da lan fuerte bat, orduan, bueno, ea. Hau bada lehen aipatu duten lilura, sendabelarrak ze ederrak dian, eta zertaraino dian gai, eta botikak ze txarrak dian, ba, askotan esaten dut, nik nahiago eta aspirina bat hartu, zenbait sendabelarren infusioa baino. Hori askontzat ez zaie buruan kabitzen, bai naturala da, baina naturala ez da beti ona. Naturala zen neurritan, nola hartu, zeinek hartu, oso arriskutsua izan daiteke. Eta batipat, baldin badago gaixotasun bat kronikoa dena, botika bat bizi guztirako behar dena, edo batek hartze badu suplemento bat gehigarri bat behar dulako edo behi gogoak eman diolako, asko irakurri dute, bira, D vitamina garrantzitsua da gehigarri hau hartzean ikua guain, ez? Garrantzitsua da. Bueno, hor elkarrera ginak daude. Eta batzutan lortzen dugu botika horien eragina anulatzea, beste batzutan bikoiztea, hori sendabelarrak egin dezake. Eta hori ez dago inun, ez dago sendabelar liburutan, are gutxiago interneten, eta niri ez zait iruditzen divulgazioa benetan serioa danik ez bada hori aipatzen. Saiatu naiz, evidentzia klinikotan oinarrituta egiten. Baita ere, badaolako beldurren diskurso bat, ba, dena debekatzekoa. Ez dakit, aurduan aldean dena debekatu da, ezin da sendabelarrik hartu. Bueno, ezin da hartu, gehiengo ezin da hartu, baina batzuk hartu daitezke eta igual behar dia gaina. Orduan, bueno, horratz atzean lanin behar da, eta ezin da, denontzat kafea ezin dugu eman kriterio bat, bakarra, bakoitzai behiratu bertzaio dan bezala. Eta dan bezala da, daukan alde on eta potentzial horrekin, baina beste alde horrekin ere bai. Eta horrek merezi du bere tokia eta saiatu naiz hori ematen. Gaixotasuna ahultasuna da, zaurgarritasuna da, menpekotasuna da askotan, beste batek eman behar dizu, etzea gai, hori ez da gustagarria, ez dugu nahi izaten da, gero mina dago, eta mina beldurra handi bat dago, fobia, hipokondria, maila handi bat dago, minbiziakin adibidez. Badaude olakoak, eta horiek nik uste berezkoak naturalak diala, ez garai hontan. Nik uste lehen ere jendeak gaixotzea, inorketzun gaixotzerik nahi, etzen bilatzen, ez. Hainbat, 1918ko gripean inguruko hainbat gauza irakurtzen aritu nintzen, eta antzekotasunak asko eta asko daude. Orduan ere bazian, sendabelar milagrosotzat saltzen zianak, eta hola, gaitza bapatean, sendatzen zuten baliabideak planteatzen zituztenak, noski beldurra dagoen tokian hori izugarrizko terrenoa da. Aseguru etxeek dakite hori zer dan, beldurra sustatuz gero saltzai aseguruak. Hemen olako zerbait dago ere. Hau bada ez gaixotzean garanti bat bezala askorentzat, hori ez da hola. Neuri tokau izan zait eta gero gure etxean ba ez gehi izan, osasuna sobran ez da izan. Orduan askotan tokau zait ospitaletan egotea, lagunak baitu medikuak, osasun gintzako jendea etortzen da ikastarota. Bueno, nik uste relativizatzea importantea dela. Relativizatzea gaixo nagonean, gaixo egoten ere, gaixo on izatea ez da edo zer gauza. Gaixo txar izatea behantza da txarra eta ondoko entza da txarra. Orduan, ez dizut esango gaixotzean arte bat defenditu behar detenik, baina gaixotasunera egokitzeak ere laguntzen du. Eta batzutan, ez da beste remedio gaiz kroniko batekin bizi behar da. Orduan, gaixotasun hortara egokitu eta hori aldan ondoen eramaten bizikalitate bat mantentzea, zu garatu alizatea pertsona moduan, hori posible da. Orduan, bueno, nik horrela ikusten, ez da galera absolutu bezala ikusi behar. Humiltasuna da derrigorrezkoa hemen. Eta hori kosta egiten dian, askok esate dute, bira, minbizia pasa eta gero eskerrak, minbizia eta gero beste pertsona bana, ez da hon egin dit, eta hola itzen duen jendea da, ez? Eskerrakari, eta, zu, bueno, ba, bira,
aldaketa bat suposatu dio eta eman indizkio bestelako gaitzaldiak eta minbizia bezala aipatuko nuke depresioa, aipatuko nuke beste gaitz bat, eh. Bueno, ba, horrek eman indiola pertsona moduan garatzeko eta hobetzeko baliabideak. Orduan, ez da erabateko galera bezala ikusi behar.